Urkizuko eskolako 5. mailakoak gara. Gaur esango dizugu nola jolasten dan borobil indiarra. Egiten dugu zirkulu bat hankak irekita. Geratzen gara juntu eta pelota bat lagatzen dugu erdian. Pelota eman behar dugu eskuarekin eta beste baten hanketan sartu behar dugu. Hanken artean sartzen bada esku bat atzean jarriko dugu. Berriz sartzen bada buelta emanda jarriko gara. 3. aldiz sartzen bada eliminatua. Arauak. Baloia ezin da gelditu. Baloia ezin da hartu eta baloia lurretik joan behar da. Ondo pasa!